Beno, bideo honetan hasiko gara lehenengo mailako ekuazioak ebazten. Hasiko gara lehenengo mailako ekuazio errazak ebazteko prozedurarekin. Lehenengo adibidea. Bi isa ken bat ken bost isa berdin bi hiru isa bi bat. Saiatuko gara ekuazio hau ebazten, hau da aurkitzea isa hori ze zenbakia jarri behar dugun berdinketa hau egia izateko. Horretarako pauso batzuk azalduko ditut nola egin behar diren hemen eta idatziko dugu. Bai? Ikusten dugunez, hemen badaude monomio batzuk isa dituztenak eta beste monomio batzuk isa ez dituztenak. Lehenengo pausua izango da, isa duten monomioak ekuazioaren atal batera pasatuko dugu. Eta txeinuz aldatuz, hau da, positiba baldin badago beste aldera pasatzerakoan minusa bihurtuko da, eta negatiba baldin badago beste aldera pasatzerakoan positiba bihurtuko da. Eta isa ez dutenak beste aldera. Hau da, hemen bi isa eta minus bost isa, hemen utziko dugu, eta hiru isa pasatuko dugu ona. Eta minus bat pasatuko dugu ona. Horrela gelditzen da. Bi isa ken bost isa, minus hiru isa, hau da, hemen dago hiru isa positibo, beste aldera pasatzerakoa minus hiru isa, berdin, bi gehi bat, leku berdinean gelditzen direnez, berdin gelditzen dira. Eta minus bat hau pasatu dugu atal honetara, dago negatiboa, beste atal batera pasatzen dugu positiboa. Hurrengo pausua izango da, hemen dauden monomioak eta hemen dauden zenbakiak batzea, hau da, antzeko monomioak batzen ditugu. Bi isa ken bost isa minus hiru isa, minus hiru isa, minus sei isa, berdin, bi gehi bat, hiru gehi bat, lau, gelditzen da minus sei isa, berdin lau, batu dugu monomio hauek, eta batu dugu hau, bi ken bost, minus hiru, minus sei isa, bi gehi bat, hiru gehi bat, lau. Orain, minus sei hau pasatu behar dugu beste aldera. Horretarako ikusi behar dugu minus sei hau zer egiten ari da x-arekin. Minus sei bider isa dago biderkatzen. Beste aldera pasatu behar da zatitzen. Isari biderkatzen diona, ekuazioaren beste aldera pasatzen da zatiketa egiten. Kontrako eragiketa, baldin badago biderkatzen, beste aldera zatitzen pasatzen da. Hau da, gelditzen da, isa berdin, lau, zati, minus 6. Minus 6 dago biderkatzen, beste aldera pasatu dugu, zatitzen, minus 6 izendatzailean. Bukatzeko, emaitza simplifikatzen dugu, hau da, zatiketa hau, zehatza baldin bada egiten dugu, edo bestela simplifikatzen dugu. Lehenengo, plus zati minus, minus da, eta minus hau, bekoa izendatzailean dagoena, zenbakitzailean jarriko dugu, eta lau zeiran simplifikatuta, gelditzen da, minus bi eren, hau da, ekuazionen emaitza da isa berdin minus bi eren. Beno, ikusten dugunez, lehenengo mailako ekuazio bat orokorrean soluzio bakarra dute, baina badaude bi kasu bereziak. Lehenengo kasu berezia hau izango da. Daukago ekuazio hau, 3x ken 2 berdin 3x gehi 5, eta aurreko pausuak erabiliko ditugu. Isa dituzten monomioak atal batera pasatuko dugu sinus aldatu, eta isa ez dituztenak beste aldera. Orduan, 3 isa hau pasatuko dugu ona, dago batzen kentzen, orduan gelditzen da 3 isa ken 3 isa, berdin, 5 gelditzen da hemen, eta minus 2 beste aldera pasatzen da, gehitzen, hemen negatiboa dago, 5 gehi 2. Hurrengo pasua lehen esan dugunez, antzeko monomioak batzea izango da. 3 isa ken 3 isa da 0 isa, berdin, 5 gehi 2, 7. Eta orain gogoratu behar dugu, 0 isa, 0 bidere isa, 0 bider zenbaki bat, da 0. Eta 0 berdin 7 lortzen dugu, 0 berdin 7. Hau ezinezkoa da. Orduan, lortzen dugunean olako adierazpen bat, 0 berdin zenbaki bat, ezinezkoa dena, horrez ere esan nahi du, lehenengo mailako ekuazio hau ez daukala soluziorik. Eta jartzen dugu ez dauka soluziorik. Beno, bigarren kasu berezia da, beste ekuazio hau ere lehenengo mailakoa da. Eta gauza bera, 2 isa ken 3, berdin 2 isa ken 2, ken bat. Lehenengo pasua pasatuko dugu isa dituzten monomioak edo gaiak beste aldera pasatuko dugu, ona sinus aldatu. Eta isa ez dituztenak beste aldeta honetara pasatuko dugu. Orduan, 2 isa gelditzen da berdin, 2 isa hau positiboa dagoenez beste aldera pasatzen dugu negatiboa, minus 2 isa, berdin, minus 2, minus bat, atal berdinean jarraitzen denez berdin gelditzen dira, eta minus 3 pasatzen da beste aldera, kontrako sinoarekin plus 3. Orain, antzeko monomioak batzen ditugu,
bi isa, ken bi isa. 0 isa, minus bi, minus bat, minus iru, gehiru, 0. Eta 0 bidereki 0 da. Hemen lortzen dugu 0 berdin 0. Hau beti egia da, isa edozein balio har dezake. Orduan, kasu honetan, lehenengo mailako ekuazio hau infinito soluzio duela esaten dugu. Agur.